Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much. Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Lazkau txikik esan edo abestu omen zuen behin, politikan, ez da gauza politikan, eta gaurko gaira ekarriko bagenu Perlandoren egia hori ere, borobila izango zen. Justizian ez da gauza justurikan. Zenbat arau asmatu ote ditu gizakia denetik, zenbat muga eta zigor urkoari sartzeko jakina, da hoietako batzuk kaletuko ditugu gaur, baina ezaguarri batekin. Gurea dira. Hori da, bai. Guk ere badakigula justiziaren izenean herritarrei astakeriak egiten, eta handikien poltsikoa botoltzen. Hori da. Beste kasu batzutan. Bai, hainbeste maite ditugun legezarrak, batzutan defendatzea ez da erresa izaten. Bai, eta hasteko 13. mendetik hasiko gera, eta Nafarroako Foru Orokorrak zioen aitak alabarentzat senarra proposa zezakeela, eta honek alabak aitaren aukerari muzin egiteko eskubidea zuela. Baitu. Ondo hasi gera, ez? Hasi. Bai, bi aldiz zeukan aukera. Bitan ezetze esateko eta 3. aitak esandakoarekin ezkontzera derrigortuta zegoen. Bueno, beira. Aukeran igual lehengoan baietz esan, zer lehengoa aukera igual 3. baino hobea izango da beti, ez? Ja. Bueno, 2. Bai, tarteko zerbait, bai. Esan dezakezu, behin esan nion ezetz. Bai. Aitari esan nion ezetz behin. Bai. Nafarroako foruekin jarretuko dugu eta katu lapurreta ere jasotzen zuen. Oso garrantzitsua. Bai. Eta katua ostuz gero, deritugileak animalia estaltzeko adina hartatxiki ordaindu behar zuen. Claro, animalia estali hori ere... Ez, fizikoki, hau da, fizikoki ere ez da oso... A ber, jo nola teatzen zoren. Oso nabardura. Katuaren altuerara iristeko adina hartatxiki. Baina hartatxikirik etzean, ez? Badakazu? Katua bizkarrean lotu eta animalia jipoituko zuten arramazka egin zezan. Hala, by the face. Eta orduan zigortze zuten, hori, lapurra eta katu gaixoa ere, bai. Katu izategatik. Bai, hori da. Oso ondo. Eta, bera lapurtu zuena, lapurrak, hartatxikirik ez izategatik. Ja. Bai. 1969an, oraindik 13. mendean gaude, Teobaldo 2. errege nafarrak, norbait hiltzeko eskubidea eman zien Artaxoako biztanleei. Baina beti ere, hauek, norbait hil nahi zutenek. Norbait? Norbait, bai. Ez edozein. Beste nafarren bat. Bai. 2000 txampon eman behar zituen, norbaitek, ez... beste norbait hil nahi baldin bazuen, legalki. Eta 2000 txampon horiek gurutzadan laguntzeko izango ziren. Hor sekaten alaitzeta maiderrek beste kantu baterako letra, ez? Bai. Baina 2000 txamponen truke ez da oso ondo geratzen. Bai. Araba Bizkaia eta Gipuzkoako 14. eta 15. mendeko lege batek zioen lekukotza faltsua ematen zuenari hortzak atera behar zitzaizkiola. Ostra. Oso, no?
Hori ez dago indarrean ja, ez? Ez. Ze pena, bestela bozentokoa dardarka. Orain, hau bizia baldimazera, pin bat operaitzen dizute. Bai. Eta tuterako foruan arabera, senarrak emaztea beste batekin harrapatuz gero. Zertan? Larrutan, alegia. Bai, biak hil zitzakeen. Eta ez zuten horregatik epaituko, ez? Hau da. Bai. Baina, emaztea bizirik utziz gero ordea, bai, hilketa leporatuko zioten. Biak alaba... Bai. Biak alabat ere ez, biak ala emaztea. Emaztea, bai. Emaztea hiltzea zen baldintza epaitu ez izateko. Oso, bai. Gure legeri feministak, Bai. Eta aurrera 16. mendean, Nafarroako foruak berriro, zioen irakaslea ezintzela hilketagatik salatu, ikaslea, komatxoak ireki, nahi gabe, komatxoak itxi, hil bazuen. Irakasle batzuk hori hartuko lukete igual, EHUko irakasle orain modan dagoela horiek kanporatzea arroio fasistengatik, agian bere ingo dute hau, Bai. Bai, eta, beste erresumako beste ordenantza baten arabera, pertsona bat hiltzen zuen animaliak atxilotu eskualdeko epaitegira eraman eta hilketagatik epaitu behar zituzten. Hori ez da berria, hori Euskal Herria, Euskal Herriz kanpo ere egiten zen, txerriak batez ere, ez dakiz zergatik. Baina Nafarroako erresuman bazegoen salbuespen bat, eta zaldiak ziren. Eta zalditik erorita hildakoen kasuan, zaldia ez omentzen errudun jo behar. Hora hongo da, negozion bat atzean, ez zer. Bai, igual gehiek hiltzen zirela eta zaldirik gabe geratuko zirela bestela. Bai, eta gero gian zaldia zein geratzen zan, zaldiarekin, edo lako zer. Kontua da hori, zaldiak behintzat... Salbuetxita. Bai, irakasleak eta senar batzuk bezala, salbuetxita zeuden. Zalditxo txuriak. Bai. Erderaz. Hori da. Bai. Eta... Gipuzkoan, 1387an, Enrique Hirugarrenak, beste ordenantza bat onartu zuen, eta horren arabera, eriotza zigorra jaso behar zuen, 5 zuaitz baino gehiago mozten zitunarentzat. Hori neurri ekologikoa iruditzen zait. Bai. Baldin eta pinuak ez badira. Baina gara hortan nik uste Gipuzkoan pinu askorik etzela izango. Ez, orduan ez. Ez 14. mendea maieran. Aritza moztea. Pues hori da, 5 ondo, 6 eriotza zigorra, bai. Betu Enrique. Bai, ze ekologista. Friday for Future, nada hori. Ez dakit, baina Greta Thunberg, antza dauka. Enrique Thunberg. Bai. Eta 1978an, 15. mendean mintza, beraz, balestarekin inor zauritzen zuenari eskua moztea erabaki zuten. Gipuzkoako agintariek, hau ere Gipuzkoan izan zen, eta hori ez, azkenean balestarekin istripu asko gertatzen zirelako, eta hori ekidin nahiar, eta baina esku bakarraz balesta prestatu eta tire egiteko trebetasuna zeukatenei, hau da, behin zigortuak izan eta esku bakarrarekin ere horrelako gauzak egiten jarretzen zutenei, orduan eriotza zigorra jasoko zuten. Ja, hori ikasten zuen agoarekin, ja, bakarrik egiten, ez bat pare. Edo hankekin, edo bai. Oso ondo pentsauta, Bai. Eta balestarekin tiro egiten bazuen, baina etxe batetik, eraikin batetik, etxea botarak ziko zuten. Eraikina bera konplize zelakoan edo. Ara, bai. Etxe gabetu ez. Etxea hil. Etxea hil, bai. Yeah. Eta azkeneko utzi dut, berez 14. mendeko ordenantza bada, baina igual gehien gustatu zaiten adalako, da Baionan, 1307 urtean, bertakoak ez ziren emakume guztiei Baionako merkatuan arraina saltzea debekatu zitzaien. Bueno, ez neurri protezionista bat, ez? Angeluko baldimazera edo, ez, miarritzeko ezin dezu arreri saldu. Baionan, bueno, horra arte ondo, baina gero... Rollo Trump, ez? Bai. Arantzela jarri, baina zigorren bitartez. Eta, baina urte batzu geroago, 8 urte geroago, zehazki, 1315an, ordenantza hura zabaldu zuten, eta hori ez, kasu berria jarri zituzten. Arraina eta haragia. Bai, nola baitere. Saltzea debekatu zutena izan zen dragoiak. Abitu ze ondo. Guazen lagunok, anetz betean, dragoiaren bola bila batera. Orain badakit, non gozuloan,
dagoen altxorrik ederrena, gure mundua irlandi bata, ta hortxe osten duta altxore eder bat. Bihotzean badut ni... Bueno, hau, ze droga zegoen Baionan gara hartan? Ezakit, tronu dema igual izango zen, anere bai, eta dragoiak. Dragoi urdina, dragoi fosforitoak ikusten zituzten gauean. Ez dakit, baina dragoiak ilegalak ziren. Eta, ez, 14. mendean bintzat, dragoiak ilegalak ziren Baionan, baina dragoienaz gain bazen beste kolektibo bat ere ilegala zena, Euskal Herrian. Bai, LGBT IQ plus kolektiboa, oraindik siglak ere zeuzkaten, baino ja zigortzen zituzten, eta 13. mendeko kasu batekin hasiko gera, Herriberrin, 1945 uztailean izan zen, eta Herriberrin izan arren, Bankareseko bi gazte judutar sutara kondenatu zituzten. Sutara? Bai, eta horrela erretail zituzten. Jude Albofasa eta Simuel Najaman ziren bi gazte horiek. Eta behaien aurkako salaketak hauxe zioen, hicieron pecado sodomítico uno con otro. Eta biek torturapean aitortu zuten delitua. Yeah. Garai hartan delitua zena. Bai. Torturapean. Bai. Aitortu eta gero erre. Euskal Inkisizioa. Bai. Ez ondo. 1987an erregina katolikoek homoseksualitatea kondenatzen zuen pragmatika jarri zuten indarrean. Eta berehala Donostiako alkateak Catalina de Beluntza eta Maritxo de Oiartzun atxilotzeko agindua eman zuen, harreman lesbikoak izatearen akusaziopean, eta Catalinari ondasun guztiak konfiskatu dizkioten eta kartzelara eman zuten. Neskatoak errugabea zela esaten jarraitzen zuenez, alkateak 2 tortura saio agindu zituen. Emaitzaren ziurtasuna bermatu behar batekin etzen nahikoa nonbait, eta Katalinak ordea bereari utzi zion, eta biak, bi emakumeak, bai Katalina eta bai Maritxo, errugabetzat jo zituzten. Baina hori bai, bizitza osorako erbesteratu zituzten, bada espada. Espada. Bai. Bakoitza herrialde batea, ez? Bai. Eta ondasuna konfiskatu ondoren. Bai, hori bai. Bai, erbestera, baina bakoitza erbeste batera. Izango zuten hauek ondasun bat baino gehiago agian. Bai. Behaien artean harremanak seguraski ez, baina ondasun interesgarriaren bat, bai. Batez ere Katalina, porque Maritxuri Maritxu ez zuten ez torturatu, ez ondasuna konfiskatu. Bakarrik Katalina. Bai. Baina Katalinaren ez dakit lekukotza dan itzegokiena, baina torturapean ez salatu izana, nahikoa iruditu zitzaien ez kondenatzeko, ez bata eta ez bestea. Ez kondenatzeko, ez erruduntza jotzeko, kondena, ez, zigorra jaso zuten berdin. Bain torturatu izan eta gero, ez dakiz zigor gehiago jarri dizuten. Urte batzu gerago, 1557an eta 58an, Ibarra eta Valdeoliva sinkizodorek Bizkaian eta Gipuzkoan homoseksualen aurka jarduteko baimena eskatu zuten. Lehen ere bazeukaten, baina ez dakit ze bereziki ez, jazarpen handiagoa edo. Zigilloakin. Baina, azkenean urte batzu pasa ziren eta baimena lortu zuten. Eta 1557an, Jeronimo de Mendozarentzat izan zen lehen zigorra, jipoitua eta betirako erbesteratua izan zen, baina ez sodomia ekintzak burutzeagatik. Berak, Jeronimok uste zuen, ekintza horiek, sodomia ekintzak, ekintza homoseksualak, ez luketela bekatu mortalen artean egon behar. Eta Jeronimo. Bai, eta horregatik zigortu zuten. Hau da, aliatua izateagatik. I just wanna make you feel okay. But all you do is look the other way. I can tell you how much I wish I didn't want to stay. I just kinda wish you would get. Is there a reason we're not through? Is there a 12-step just for you?
our conversation. Bueno, espero dezagun saio hau Orban jauna entzuten ez egotea, ze justu pasaren astean debekatu du eta zigortu LGTBI-ren kolektiboaren edo zein adierazpen publiko. Bai, Bai, 500 euroko izuna eta aurpegiak ezagutarazteko sistema erabiltzeko baimena eman die poliziari. Alegia manifara jun, eta automatikoki inork ezer esan gabe, izun hartuko horreko zaizu etxera. oso ondo, oso Eta beraz, eraginkorra. ez dizkio nide gehiago eman, hemen bere entzat interesgarrak izan ditezke nide batzu badira, Bai, egia da, hemen ditugun datuak eta izenak eta danak hilda daude, asko horregatik oinarrituta. Bai. Eta jaso dugun azkeneko kasua, 1777koa da, azaroran 9-koa, zehazki, eta Miguel Andres Pinto izan zen kasu honetan biktima, Iruñan exekutatu zuten, eta bere delitua beste behin ere sodomia izan zen, baino Iruñeko Berakruzko fradiakoak pixkat kupitu egin ziren, akusatuaz, eta gorpuaren zati bat behintzat lortzen saiatu ziren, badakizu ez, gorpu bat, zati bat behintzat, behar bezala, lurperatzen baldin baduzu, igual arima ez da betirako galduko, eta gauza horiek. Bai, baina agintarientzat delitua larriegia zen, sodomia, eta borreroari eskatu zioten gorpua eta errautsak botatzeko. Bitan zigortu. Bai. Terrenalki eta zerutan zaren hori. Bai. Baina zigorroiek batez ere heriotza zigorrak ez ziren edo zein modutara exekutatzen edo ez. Eta hortarako, Nafarroako erresuman, hori. Bazeskan baliabideak. Bai, baliabideak. Hori, ideiak. Berez, ordenantza zarrena Lizarrakoa da, zentzu honetan, 1310koa, eta hori, ordenantza baten bidez, hiltzen duena hildadila legea ezarri zuten. Begia bagitruk. Bai, pues eriotza truk. Ora. Bai. Eta 20 urte geroago tuterakoa izan zen, tuterako ordenantza, ondorio berbera, edo ez, lege berbera onartu zuena, eta datu batzuk, Beherdiaroan, Nafarroan, urteko 27 exekuzio izan noitzirela, batez beste. Hilabetean pare bat. Onargarria, ez? Bai. Baina 1357 urtean marka guztiak hautsi zituzten, eta 87 pertsona eriotzera kondenatu eta hil zituzten urte hortan. Eta kontuan hartu behar da, Nafarroako erresuman 1.000 biztanle inguru bakarri biziri zirela. Bai, hori uneko polita da. Bai, hori, Texas, baino... Ostera, bai. Hori da gure Texas. Bai. Eta zigorra betetzeko bidereikoikoena, 171, urkamendia. Urkamendia. Bai. Klasiko bat. Bai, hori da. 115 hitu egiten zituzten. Ito. Bai. 104 amildegian edo kanpandorrean behera botatzen zituzten. Espainiako aguntza hori bezala. Bai. Botatzen zutela, ospatzeko festak. Bai. Zondo. Igual hortara bueltatu behar dugu, ez? Jake animaliak babestu behar ditugu, beste animalia batzuk, ez? Bai. Eta beste hainbeste ere, beste 104 edo sutan errezituzten, hori ere beste klasiko bat. Bai. Baina... Ez dakizen nahiago dudan, Horien artean guztietan... Urkamendia igual, ze originalagoa. Bai. Hombre, badaude beste metodo batzuk ere, porcentaje txikiagoan edo egite zirenak, ez direnak hain zibilizatuak eta gian horietako. Bai, esan aberia nire hor dagoen. Adibidez, 1393an emakume bat bizirik ehortzi zuten. Hori ez ezuna izta. Ez. 1371 txamponak faltsutzeagatik, pertzandi batean egosita hil zuten, oraingoan gizonezko bat. Hori ere, Bai. Buruari ematen zioten hortako, Bai. Baina biderik krudelena, bintzat furuetan jasotako, biderik krudelena larrutzea zen. Bai, despelejatzea. Abakate bat bezala. Bai, eta gainera ez edozein modutara. Testuak horrela zioen, lepondotik ipurte zurrera 4 azbeteko azal lerroak kenduko zaie, eta gero, hanketatik orpoetaraino, lerroa bitan banatuko da. Berez logika badauka. Hau dena, ez dezaguna aztu, gure Nafar, erresuma independente horretxuan. Bai. Ez algien handena posi bizi, independente eta hori dena. Eta gaina, matriarkatu batean ez ginen bizi? Hori ere bai zegoen. Bai,
Egia da, larrutze metodoa agiren arabentzat bakarrik behin agertzen da. Ah, bueno. Bai. Eta nori egokitu zitzaion, emakume bati. Oi, sorte Bai. txarra, Eta gainera, hori, dokumentua jasotzen du bizirik zela egin ziotela triskantza hori. Ja, bestela ez du graziarik, ez? Ez, hori da, bai. Ja. Eta, bueno... Euskaraz, esango zioten? Ez dakit, seguraski bai, gara hortan bai. Betu? Bai. Egia da, urkatzeak zeukala abantaila bat, eta da, ekitaldi publikoak egin zitezkeela, ez? Bai, badu beralde, ez? Bai. Ekonomikoki ona, ez? Bai, Azoka antolatu, eta... azoka egunetan egin iziren, bai, publiko gehiago erakartzeko, bai. Gara hartan ez egon futbolik. Bai, eta gainera kondenatua laguntzeko, ez, urkamendira bidean, turuta hotxak eta zaldizkoen segizio bat izan hori zuten, ez? Bai, eta tarteka geldialdiak ere egiten zituzten. Adibidez, Matxin Ezkila lapurrari eskua moztu zioten bere biktimaren ateparean. Bai. Hori izan zen 1976an. Eta bestetan, zigor gehigarriak urkamendian bertan, ez, egiten zituzten, pues, normalean kondenatuak errukia eskatu bitartean. Behartzen zieten errukia eskatzera, baino gero zuten bat ere errukia. Hostiatzeko. Bai, hori da, jipoitu egiten zituzten, belarriak moze zizkieten. Mira. Bai, magizu, ikuskizuna pixka bat, ez, bizitzeko. Bai. Eta 1955 urtean, Jacques Licrasek ez zuen errukia eta barkamena eskatzeko aukerarik izan, ze 1000 moztu zioten. Ezki pentsauta. Bai. Ez zuten... Ordena behintzat, ordenean ez zuten asmatu, ez. Bai. Eta amiltzeak ere publikoak izaten ziren, laburrak, baino, ez, ikusgarriak, esan dara dago. Bai. Eta harrigarria bada ere, 1926an, iruindarrek ikuskitzon bikoitza izan zuten, galeadorretik bota arren, lapurra, ez, handik, kondenatua, bizirik irten zelako, eta atzera goraino igo zuten eta berriro bota. Baiz, herritarrentzat ikuskizuna izateaz gain irakaspen bat zan, ez? Edo hori izan behar zuen exekuzioak. Hori zen aitzakia. Ja. Ikasi dezaten hori ez egiten, ez? Bueno, hori horren sare soziale toxikoetan egiten da, ez? Iguala da, ez? Bai. hori da. Garrutu, agian virtualki, Bai. baina irakespena izan da digin, gainerako ikusle entzulentzat. Baina arazoa zegoen, eta da, torturatzen zuten bitartean, ez, kondenatua edo, ez, edo atxilotua hilezkero, jatzen eukan ikuskizunik. Bere aldetik ere pizka jarri behar du, Orduan, kondenatuak. bai, baina agintariak orduan B-plana jartzen zuten abian, eta gorpuak edo buruak, besterik ezean, elkargune edo bidure gurutzen nagusitan ipintzen zituzten ikusgai, askotan ikusi da hori, bai. Ja. Pues hori ez, eriotza zigorran helburu ezitzaile hori galetze din, ez? Bai. Eta herritarrek beste zerbait ere ikaste zuten, zigor hori esker, eta da, judua edo musulmana izatea, baina asko hobea zela, kristau izatea. Beti izan da. Bai. Bai. Eta rankinean beti oso goian egon da. Eta emakumea baino hobea gizon izatea. Baira. Eta nekazaria baino hobea ere noblea izatea. Bai, Etzen espero, azkeneko hori. Bai. Ze, adibidez, bortxaketak, delitu gileak, nekazariak eta biktimak nobleak zirenean, orduan eriotza zigorra jasotzen zuten, baina bakarrik kasu hortan. Bortxatzailea noblea izan eta bortxatua nekazaria baldin bazen, ez. Normalean, bestalde, adulterioa, isun txiki batez konpondu izen, gizonezkoa... Gizonezkoa eta kristaua baldin bazinan. Ja. Gizonezkoa musulmana edo judua bazen, biziarekin ordaindu behar zuen. Oda, isun txiki batetik, eriotza zigorrera. Eta emakumeek ere, kristauak izan arren.
Eta emakumea eta musulmana edo judua izan da, ni ja ezakit zenbat aldiz. Igual beste Iruñako hori bezala. Igual kanpandorretik bitan botako zuten. Zapalkuntza, irukoitzaren teoria eta horiena, irukoitza Bai, baina izpotolotan, Bai. Bueno, hoxe, Nafarroko erresuma independiente, machista, klasista eta fundamentalista. Eta homofoboa. Eta homofoboa. Nora gutarrak. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.